Udazkenean, gure basoetan ikusten ditugun kolore aldaketak hosto erorkorreko zuhaitzen hostoetan gertatzen den seneszentzia prozesuari dagokio. Seneszentzia prozesu natural bat da, hostoen garapenaren azkenengo fasea da eta onuragarria da landarentzako. Zergatik onuragarria? Udazkenean, temperatura hosten doazen heinean eta argi ordurak murrizten doazenez, hostoak erortzeko joera daukate. Orduan, erori aurretik, landarek egiten dutena da hostoetan dauden konposatuak errekuperatu. Orduan, bertan dauden osagaiak degradatzen dituzte, konposatu txikiagoetara, eta konposatu txiki horiek pasatzen dituzte enborretara, sustraietara edo hasietara. Gero, hurrengo udaberrian berriro erabili ahal izateko hazkunderako, hosto berrien hazkunderako. Orduan, seneszentzia prozesu hau benetan berezko birziklapen prozesu bat da. Lehenengo degradatzen diren konposatuak klorofilak dira. Eta klorofilak dira zuhaitzen hostoei kolore berdea ematen dietenak. Orduan, hauek degradatzen direnean, kolore berdea desagertzen da eta agerian uzten dira beste kolore batzuk. Adibidez, laranja, horia, gorriak. Eta orduan horrek dira xantofila, karoteno eta antosianinek pigmentuek ematen duten kolorea. Horrek beti daude, baina guk ez ditugu ikusten klorofilen kantitatea udan zehar oso altua delako. Gaur egun eta udazkena izanik, koloreak nahiko mantendu dira zergatik, udazkena oso ona izan delako, eta oraindik tenperaturak ez direlako hotzegiak izan.